eta gero emakume batzuk eskondute gero batzuk bierrien jarraitu iteben, baina denpora gitxireko. Gitxik. Umie jaizotan zani, Generalin eskontzen zinei, doti emon, enpresan, doti emodutzien aldetzako, arazorik izteken egon. Eta ganera, txartu ikusitzea egoan, handrak edo neskak beharren segidutean, hori gizarteako onartuten eban, edo... A ber, nire ikuspuntutik ez du pentsetan, a ber, ez da bani uste nola, baina bueno. Onartute, bai. Eskondu eta hori, segidu nitxie, jazta, umiek, bai, a ber, nire edadekuek, nire edadeko jentie, ez aurrerakuek eskondute eta jazta, bierra itxi, baina nire edade ingurukuek, hori, eskondu, umie aukin eta gogoen ja, ez lan umie orduen segiduen arbukitxe zen, bai, jazta. Jazta, segiduen bierra itxi, tekitxo.